Kaixo, Ainhoa Pinedo naiz, ezteneko kidea. Ezten aisialdi hezitzailean euskaltzalean lanean dabilen elkarte bada. 1987an sortu zen garai hartan urtsintxa bezala. Eta gaur egun pertsonen garapena oinarri dakaen heziketa prozesua garatzea betire euskeratik eta euskera sortuak eta Euskal Herria da gure lan eremua. Haurrak, nerabiak, gaztiak hezitzaileak eta familiak heztea dakau helburutzat eta betire ludikotasunai balioa emanez. Hortaz, esan dezakegu hezkuntza ez formala eta hizkuntza normalizazioa diala gure langildo nagusiak eta aisialdia dela medioa. Eta lan lerro nagusiak edo izan daitezke aisialdi hezitzailea, hizkuntza normalizazioa, aholkularitza eta formazioa. Sorkuntza pedagogikoa da gure indarguneik handiena, beharrak aztertzen ditugulako eta tokiko errealitatean egokitutako proiektuak eta sortzen ditugulako betire malgutasunez egokitzeko gaitasun hortatikan. Eta baita aipatuko nuke ezten komunitatea osatzen duen hezitzailean lankidetza hortan sinistia, lan hontan sinistia eta ilusiotako gori. Herri hezitzailean filosofiakin eta oinarrin lantzeian oinarri eta balioakin batite deulako eta ezinbesteko iruditzen zaigu eztenen saretze hori eta lankidetza hori eta Euskal Herri mailan bide igualetik, bide igualean lanian gabiltzanan artean saretzeko eta zubilak eraikitzeko leku ezin hobia da. Eta azken finean, besteak beste jolasa, parte hartzia, euskera izan daitezkeen berezko dazkaen aurretan erabian kulturan txiniste deu eta aitortza horieteko lekua dalako. Euskeratik sortu, jolasetatik eraiki eta bizipenetatik ikasi.